Gernika Lumoko udala erreferentzia bihurtu da hiri garbiketan. 2014an urrezko erratza eta 2018an platinosko erratza lortu ostean, hondakinak eta ingurumena kudeatzeko elkarte teknikoak Ategrusek berriro ere saririk potoloena eman dio foru herriari. Saritutakoak azken urtetan egindako lana eta garbiketa sistemak izan dira. Saria Madrilgo IFEMan ekainaren 16 arte zabalik egon den iraunkortasunaren azokan eman diote Gernika Lumoko udalari. Jose Mari Gorroño alkateak adierazi du bizilagun guztientzat sari honekin harro daudela udaletik, euren lana eta ingurumen politika arduratsu batekiko duten konpromisoa balioesten duelako. Azken urteetan udalak urrats erraldoiak eman ditu ildo horretan, neurri sorta handi bat jarri du abian, hala nola alde zaharrean zero emisio izeneko garbiketa eremua sortzea eta makineria elektrikoarekin erabiltzen den erdialdean CO2 isuriak murriztea. Gainera, herritarren erorketak eta nahigabeko arriskuak saihesten dituen garbiketa berriarekin hobera egin du solaketaren garbiketak, urberoko presio handiko xurgapen zerbitzu erabilita. Neguko denboraldian erorketa horiek saiesteko elurra kendu eta gatza barreiatzeko ekipo mekanikoak eta eskuz egitekoak jarri dira. Udalak bilketa banandua egiten du, gero eta hondakin gutxiago gauzatzeko plana garatuz, gainera hainbat zerbitzu ordutegi aldatu ditu. Gauez barik goizean egiten dira orain, zaratak eta eragozpenak ekiditeko. Modu honetan gauez ez da bilketa zerbitzurik egiten eta auzokideen deskantzuak ez du eragozpenik jasan behar. Gainera zeregin horretarako erabiltzen den flotaren barruan zazpi errastatze orgatxo eta atoi hidrogarri bitzaile bat daude. Hormetako pintadak berdeskak eta koipe orbanak kentzeko. Halaber, kaltzada baldeagailua eta inspekzio ibilgailua daude beste aparatu batzuekin batera. Foru herriak ekopuntu mugikor bat ere badu, erdiguneko eta auzoetako biztanleei hondakin txikiak mentatzeko aukera ematen duena. Hondakin horiek birziklatu egin daitezke, hala nola erradiografiak, pilak, zedeak eta bonbilak eta fluoresenteak, bestalde tamaina handiko hondakinak kentzeko garabia duen kutxa irekiko kamioia ere erabiltzen da Gernika Lumoko udaletik.